Egunon, gaurkoan Leireko monastegira hurbildu gara. Hemendik Arangoiti mendia igoko dugu, 1355 metro dituena. Leireko monastegia eta Arangoiti mendia Nafarroako ekialdean kokatzen dira, zehazki Irati eta Eskaibaien artean. Bidean barna eta baita tontorretik Jesako urtegia ikusteko aukera izango dugu. Guztira, 8,5 kilometro aterako zaizkigu, 650 metroko desnivel positiboarekin. Joan etorria ibilbidea berdina izango da. Beraz, hemendik monastegitik hasiko dugu gure ibilbidea. Bagoaz! Arangoiti, Nafarroako ekialdean dagoen mendia da. 1355 metroko garaiera duena. Gure ibilbidearekin hasi baino lehen, hemen Leireko monastegian parkina daukazue. Hemen kotxea utzi dezakezue eta ibilbidearekin hasi baino lehen, hemen ondoan panelak izango dituzue edozein informazio eskuratzeko. Hemendik ezin dugu bakarrik Arangoiti mendia igo. Eskalar mendia ere igo dezakegu. Eta ez hori bakarrik, Artzai pausua ere pasa dezakegu. Hemendik GR-a pasatzen baita. Bestetik, ikusten duzuen bezala, gaur lainotuta dago. Beraz, gure motxilan zira sartu dugu, ura ere bai, zeo zer jateko, eta bagoaz gure ibilbidearekin hastera. Leireko mendilerroan kokatzen dugu, Irati eta Eskaibaien artean. Magalean, Leireko monastegia duelarik. Handik gertu, Ledea herrian, erromatarren aztarna garrantzitsuak aurkitu dira. Beno laguno, hasi gure ibilbidea eta metro batzuk egin ditugu GR-an barna. Orain, bidegurutze txiki batera heldu gara. Hemendik ezkerreko bidea hartuko dugu. Zehazki, hemen ito hauek, hemen ondoan erakutsiko dizkizuenak jarraitzen. Bai, hemen eskuineko bidetik Kastelar mendira joango gara. Baina gure helburua gaur Arangoiti da. Arangoiti mendira igotzeko, Leireko monastegia aukeratu dugu abia puntu bezala. Baina Ilunberritik, Biguezaletik edo Usun herrietatik ere igotzeko aukera dago. Gure ibilbideak guztira 8,5 kilometro izango ditu, 600 metroko desnivel positiboa eginez. Erronkariko abelbide erreala pasatzen den puntu beretik hasiko dugu gure ibilbidea. Kastelar mendia alde batera utziz eta lepotik ezkerreko bidea hartuz. Arangoiti mendian dagoen antena handietara helduz. Bueno, kaixo berriz ere, gaur etorri gara Arangoitiko mendi ingurunera. Gure nahia izango da zuen ganatzea hemen Arangoitiren mendiko ingurunearen pixkat natura eta landaredia. Gaur egun eguzkitsua daukagu, baina nahiko haizetsua. Hemen Arangoitin askotan ezaugarri nagusia hori da, haizea. Bai iparraldetik, bai hegoaldetik. Hemen nire atzekaldean, Leireko mendizerra, eta leku polita da gian, bada Nafarroaren iparraldean euria iragartzen dutenean, hementxe zerra honek, Leireko zerrak, azkenean pixkat zatitu egiten du pixkat Nafarroa, eta gian iparraldean eguraldi goibela edo euritsua izan dezakegu, aldiz hemen, nahiz eta haizea egon, askotan eguzkitsua dago eta pasioa eta naturaz disfrutatzeko aukera paregabea izan dezakegu. Esan bezala, ongitorriak eta bazen. Bueno, Arangoiti mendian, igo daiteke, bai Irunberriko bidezketatik edota zangotzaren eremu
eremuko bidezketatik. Gaur aukeratu dugu Leireko Santutegitik hastea, eta hemendik pixkat hegoaldetik iparralderuntz egingo dugu bidea. Hortxe, eneatzean ikusten da pixkat zenolako harripuskak ikustitzak egun hemen Leireko mendizerran. Hementxe, eremu hontan eta pixkat hurbiltzen ari garenean, apurka-apurka harri horietara hurbilduz joango gara, eta gainetikan hasiko dira pasatzen hemen antzeman daitezken zenbait hegazti ezberdin. Hemendikan ugatza ikusteko aukera, eta batez ere saiarreak eta saizuriak udaberri eta uda partean. Leku aproposa da, bai bistarengatik, bai naturaz disfrutatzeko aukera ematen duen paisaia apurka-apurka metroak igoz, gero dominatu egiten da pixkat bailara guztia. Jarraituko dugu bidearekin, eta ea sortea dugun topatzen garen landaridea eta animaliekin. Askotan esaten dugu, eta hala da, landareek behar dutela argia, eguzkiaren argia eta energia bere gai organikoak funtzionaren martxan jartzeko, ez? Baude espezie batzuk non itzalpean garatzen diren. Hauxe izango litzateke bat. Hemen eta Nafarroaren pixkat zuhaitzen pean azten den landarea da, rusko edo rosko izenearekin ezagutzen dugu, eta babesturiko landarea da. Askotan gure amonen jarroietan ikusita izan da, baina jakin dezagun babestuta dela eta ezin dugula hartu. Askotan ezaugarria izango litzateke olako bolatxo gorriztak izaten duela edo gorri-gorriak, eta hori izango litzateke bere ezaugarri nagusia, haren forma, haren punta, hostoaren punta gogorra da, arantzaren itxurakoa, mina egiten du, eta bere ukimena ere berezia da. Beti esan bezala, itzalpean hazten dire, eta askotan ugaltzen dira hemen azpitikan. Ez da zaila ale bat baino gehiago elkarrekin ikustea. Enara eta Gabi gurekideak Arangoiti mendian eta Esako inguruetan ibili dira, eta gu gaurkoan Esa herrira hurbildu gara. Esa Zangotzako merindadean aurkitzen den herri bat da, Leire mendilerroaren magaletan zehazki. Esak 150 biztanle inguru ditu neguan zehar, baina udan biztanleria nabarmenki hazten da oporrak direla eta. Goazen herria ikustera. Esa Pirinioen aurrean aurkitzen den herri bat da. Hainbat gauzek egiten dute ospetsu herria. Esaterako Esako urtegia eta Leireko San Salvatore monasterioa. Azken hau Nafarroako gune turistiko handienetariko bat da.
Gaurkoan Fernando Trebolekin gaude, Esako biztanlea da eta hona etorri zen duela 20 urte baino gehiago, eta Fernando Zangotzan irakaslea da. Egunon, Fernando, zer moduz? Ondo eta zuek. Ondo, bueno, konta iguzu, non gaude gaur? Bueno, hemen Jesa ezaguna da izenez, Esa herrian zaudete, eta txoko hau berritu zen orain dela 21 urte, eta da askaldegi bat merendero izenez ezagutzen duguna. Eta hemen, justu herriaren erdialdean gaude eta Sabierreko errepidearen parean, Sabierrerako bidean, bai. Beno, lagunok, poliki bagoaz goraka. Ikusten duzuen bezala, ibilbidean zehar horrelako behatoki txikiak ikusiko dituzue. Eta hemendik ikuspegiak eta parajeak ikaragarrizkoak. Hemen, Jesako urtegia. Jarraituko dugu. Ibilbide motza bada ere, Leireko mendilerroaz gozatzeko aukera paregabea da. Haupa lagunok, poliki bagoaz gorako bidean. Bidean barna, horrelako marka gorriak aurkituko dituzue, bai zuhaitzetan edo harrietan. Hemendik metro batzuetara gaude, Arangoitiko lepora iristeko. Jarraituko dugu. Beno lagunok, 2 kilometroren ostean Arangoitiko lepora heldu gara. Hemen, gure bidea ezkerretik jarraituko du. Jakintzazu hemen lepo honetara ere, Biguezaletik, Zaraitzuko ibaietik ere igo daitekela. Besterik gabe, gure bidearekin jarraituko dugu. Beno lagunak, Tontorretik metro batzutara argi eta garbi ikusi dezakezu Arbaiuneko arroia dena. Ikaragarri handia eta oso sakona dena. Polita benetan, Usunetik ikus daiteke oso ondo. Bertan bainatzeko toki bat badagota. Tontorretik Jesako urtegia, Izaga edo Pirineotaz disfrutatzeko ateraldi bikaina. Beno lagunok, iritsi gara gure Tontorrera, Arangoiti mendira, 1355 metro dituena. Hemen ikusten dugu Leire mendilerro osoa. Eta bere mendiko magalean, hor, Leireko monastegia, gure hasiera puntua. Orain atzetik lainoa sartzen ari zaigu, baina hemendik argi eta garbi ikusten dugu Jesako urtegia. Orain, poliki eta oso azkar gainera lainoa sartzen ari da, baina hor, Xabier gaztelua egongo zen, bai? Beno, orain deskantu txiki bat egingo dugu, zeo zer jan eta ahalik eta azkarren bera joango gara. Bueno, udaberriaren bukaeran eta udararen hasieran, fijatzen bagara, segurenik iaia Nafarroako edozein larretan entxalada bat edo plater bat sukaldatzeko aukera izaten dugu pixkat inguruari begira, ez. Hementxe adibidez, gure sukaldetan oso erabilia den barazki bat aurki dezakegu, eta zein ote da lore hauetan fijatu beharra dago, eta hauxe da baratxuri basatiaren lorea. Hau izango litzateke naturan aurki dezakegun lorea, landarea, eta gero guk gure baratzetan pixka garatu duguna pixka olako bola edo hazi edo fruitu handiagoak
lor dezagun, ez? Fijatzen bagara, orain, Baratxuriaren loreak, beti badituzte biztanle berezi batzuk. Adibidez hemen, hementxe dago, insektu bat, apolenaren bila, edo purgoien bila. Eta ez da zaila ikustea, adibidez orain, loretzen direnean, zenbait tximeleta eta gure soroetan edo gure darretan fijatzen bagara, baratxurien loreetan, kolore more argi honetan, intsektu espezie ugari ikusteko aukera izango dugu, eta bizkat gure platerrak goxoagoak izateko izango genuke hau landare berezi hau eskuragai. Bueno, astiro igotzen goaz, eta begi bistaz ikus dezakegu adibidez, horatzek aldean ditugun basoak, izango liratekela batez ere pinudiak eta artadiak, ze hemen Leireko mendizerra apurka egiten duena da iparraldetik datozen hodei esetuak iparraldean geratzea, eta hortxe oso prezipitazio gutxi izaten ohi da. Beheko partean ikusten da Iesako urtegia, orain garai hontan, dakizuen bezala, udaberriaren bukaeran, udaren hasieran, bada urtegiak ur gehien dakaten sasoia dela. Pixkat gorago ikusten, gaur badaukagu eguna erdi bero, haizetsu, zetsu, eta ikus dezakegu fijatzen bagara, hodei mota ezberdin desente. Adibidez, horatzek aldean ikusten dira, ekaitza ekarriko duten kumulonimbo batzuk, oso garapen vertikala dutenak, eta goiko partean ikusten direla olako kumuloak bezala, oso borobila egosten balira bezala. Pixka gorago ikusten dira alto estratuak, zabalagoa direnak, eta pixka goraxeago eta hemen ene ezkerraldean ikusten dira alto kumulo desente. Askotan alto kumuloak arratsaldean ditugunean, hurrengo egunean zorua edo eguna guztia dela esaten dituzte esaten dute bertso zaharrek. Esperimentatu dezakegu, baina askotan esamolde zaharrak arrazoia izaten dute haien pentsamentuetan, eta ahoz-aho etorri dira historian zehar. Eta konta iguzu, zer nolako harremana dago herria eta mendiarekin eta natur ingurumenarekin? Hemen harremana handia daukagu, ze berez naturaz inguratuta gaude. Badide gauza asko, batez ere mendia ezaguna da hemen Arangoiti mendia, altuena da inguru honetan, eta 1360 gertu ditu goitasunean. Eta gero urtegia da ezaguna hemen ere, eta inguru hauetan Oibarreko arana deitzen den mendiz inguratuta gaude. Arago ibaiak egiten duen aran txiki bat da, oso klima berezia da, Ebroaren antzekoa, oso ardo onak egiteko lekua, baina oso ekoizpen gutxikoa. Orduan, mendi ingurua Leireko zerra deitzen dena edo mendilerroa, eta tontorra bada Arangoiti. Badago beste bat Kastellar deitzen dutena, eta gurutzeko bat dago, gurutze metaliko bat, eta biztan da Leiretik egoera oso ezaguna da hemendik igotzeko. Horren inguruan gehiago nahi baduzue? Adibidez, badaude mendi hori bezain besteko altuera dauzkaten beste mendi batzuk? Ez. Eta horrekin lotuta kontatuko dizuet kontu bat. Kasedako El Trinkete elkartea, kultura elkarte batek sortu zuen horien dela 10 bat, olako proiektu bat, inguruan dauden mendi guztiak
berriz markatzeko olako burni kur batekin, eta hau izango zen gure mendirik altuena zonaldean. Aipatu dizuen aran horretan, bada Oibarreko herriaren arana ditzen dena, eta bertan dauden mendi guztiak 800 metro ingurukoak dira. 800 eta 900 ingurukoak. Bada Peña mendia ere, han dago garai bateko tontorra handia ez da, baina gaztelu bat zegoen, herria ere izena ematen dio Peñak, eta Sabierreko udalerriarena da. Eta horrek izango ditu 1200 inguru. Eta gero altuena San Pedrokoa, Kasedakoa, seguro ja horretaz hitz egin dizuetela. Eta gero beste guztia 800 metrokoak dira. Eta Kasedako hauek sortu zuten olako 8.000 metroko mendien 14 tontorroien pareko bat, 14 800-ak. Eta gure berezti izango zen Arangoiti, bitxikeri bezala. Eta, bueno, Fernando, zein da zure harreman pertsonala inguruko mendiekin, ingurumenarekin orokorrean? Bueno, ikusten duzun bezala, mendian ibilitakoa naiz, izenak ezagutzen ditu behintzat. Herriko jende asko ibiltzen da, egunero igotzen direnak ere bizilagun badaukagu, egunero buelta oso ematen dion, lanera joan aurretik edo lana eta gero, eta jende gaztea ere bai. Nire harremana batez ere da, mendizalea izan ez txikitatik, mendizale elkartetan parte hartu izan dut, eta hemen herrian gaudela, kultura elkarte bateko kidea naiz, eta horien artean kirola eta beti mendiarekin lotuta izan dugu. Mendire igo izan gara ere izarrak ikusteko paregabeko leku bat da, abuztuan izarren euria deitzen diren horietakoak ikustera joateko, eta beti mendira ibiltzen naiz, aldu dala. Orduan, herritik ateatzen garenan paseoan beti mendiko bilbidea daukagu, eta zaletasun hori beti da nik izan dut. Mendizalea amorratu orduan. Hori da. Bueno, eta herriak azken urte hauetan zer nolako aldaketak bizi izan ditu? Bueno, biztanleen aldetik oso egonkor mantentzen da. Batez ere jende gutxi bizi gara negualdean, eta orain uda garaian jende gehiago hurbiltzen zaigu, eta hiruko iztu egin daiteke biztanleen aldetik, ez? Aldaketa handienak izan dira, ustutzea, biztanleriaren ustutzea, despoblazioa deitzen den hori. Eta gure zonaldea Pirineo eta Gerokoa da ustutzen ari dena, azkarren ustutzen ari dena. Eta, bueno, hori da pixkat pairatzen ari garena. Eta aldaketa motela da, biztanlez oso gutxi jaitsi gara, baina ingurua hori da tonikoa. Beti biztanlea galtzen da. Autobia egin zigutenetik Iruñagarako bidean, jende asko Iruñara bizitzera joan zaigu, egunero joan etorria egingo zuelakoan lanera, baina hori ez da izan horrela, eta hutsune handia sortu digu. Klima aldetik beti eguzkia daukagu urte osoan zehar, orduan oso bizita handiko herria da. Eta jende asko pasatzen da beti danik, Xabier, Gaztelua ikustera edo Leire monastegia ikustera, orduan bizia dauka herria alde horretatik, asteburutan eta uda aldean. Oso ondo. Eta orduan, honen arira, lagun bat bizitan etorriko balitz, ze leku erakutsiko zenizkioke hemen herrian eta inguruetan? Bueno, hemen herrian bi eliza ditugu, eliza berriena, bitxikeri badauka, Jakako elizaren parekoa eta modukoa egina dagoela, eta eliza zaharrak baditu berpizkunde eta erdiaro bukaera aldeko margo batzuk. Itxita egoten da, baina bizita irikita egoten da udan. Eta hori irakutsiko nieke, mendik herritik zerbait egin, bi jatetxe ostatu ditugu, gero Xabierren ere badira ostatuak, bi ere bai, eta eramango nituzke Gaztelua ikustera, oso Nafarroko erreferentzi historikoa bada, eta interesgarria historia komentatzeko beraiekin, eta Leire monastegia ere bai, lotura handia izan duelako historiarekin. Eta mendira ere ez da? Bai, noski, eta gero arratzalderako utziko genituzke bizita horiek, eta goizean Arangoiti igoko genuke, Aran guztia goitik ikusteko oso iparran ikusten dira Oinamendiak, Pirineoak, eta hegoaldera Monkaio aldea ikusten da, eta mendebaldera ikusiko genuke Johar eta Kodes aldea, eta Aralarreko dontor batzuk igual, eta ekialdean Peña Oroel eta San Juan de la Peña monastegiaren mendia ere bai. Osa, bizita entretenigarria ez da? Bai, naturarekin harremana daukala, eta gero gustoko badu bizitaria arraunean ibiltzea edo pirauan, ibaia edo urtegia daukago ere bai. Bai. Beno laguno, egin dugu gure deskantxo txikia, eta hemendik gure bueltako bidea ibilbide berdina egingo dugu. 4,2 kilometro, baina oraingoan dena aldapan bera. Atera baino lehen esan dizuen bezala, hemen Arbainuko arroia daukagu, baina ez bakarrik hori. Hemendik ere Izaga mendia ikusteko aukera dago, naiz eta lainotuta egon orain. Bai, hemen justo Arangoiti mendiaren azpian Ilunberri egongo zen, bai? Ilunberritik ere Arangoiti mendia igotzeko aukera dago.
Baina ez bakarrik hori, Usunetik ere kilometro vertikal bat dago, 3-4 kilometrotako gutxi gora bera. Beno, lainoa gero eta gehiago sartzen dabil. Gure bueltako bidea berehala hasiko gara egiten, bai? Bagoaz. Beno, lagunok, iritsi gara gure helmuga puntura. Gaurkoan, Arangoiti mendia igo dugu. Hemendik, Leireko monastegitik hasi dugu gure ibilbidea. Hasiera batean, GR marka jarraitzen ditugu. Eta gero, bideguritze txiki batera helduko gara. Bertan, Kastelar eta Arangoiti bideak banatzen dituen bidegurutzea. Hortik, itoa jarraituko ditugu. Eta poliki-poliki, maldan gora, lepo batera iritsiko gara. Bertatik, lepo horretatik, Arangoiti mendira, 2 kilometro ditugu gutxi gora bera, baina malda asko zeri baxuagoa da. Gainera, bide horretan leku tekniko bat dago, harri tarte txiki batzuk dituzue, baina metro batzuko gauza bat da, ez da oso luzea. Beno, guztira 8,5 kilometro izan dira, 650 metroko desnivel positiboarekin. Lehen esan bezala, Leireko mendizarran gaude, Arangoiti da tontor nagusiena, baina Kastelar ere badugu. Bertatik, Jesako urtegia ikusteko oso paraje polita daude. Baita Izaga edo bestaldeko mendi inguruak ere bai. Gaurkoan ez dugu aukera izan Pirinioak ikusteko, baina Pirinioak ere ikusi daitezke. Bukatzeko, Arangoiti mendira igotzeko beste ibilbidea daudela ere aipatu nahi ditut. Ilunberritik igo daiteke, Usunetik, Biguezaletik edo hemendik, Leireko monastegitik. Gogoratu ere bai, Ilunberrin Leire trail egiten dela. Eta bertako ibilbidea hori Leireko mendilerro osotik joaten dela eta oso ibilbide edo trail polita dela. Beno, lagunok, beste batean ikusiko dugu elkar. Arangoitiko natura pizkat behatzen, eta hemen maldan gora egiten dugun bitartean, altuera desenteko landare hauekin topo egin dugu. Hauek haien izena Dipsacus da, bada Compositae familiako espeziea, eta fijatzen bazarete, iaia Nafarroa guztien ateratzen den landarea da, eta askotan moztu egiten ditugu. Beti hau terreno baldio bezala edo ez dugula pixkat duen garrantzirik ematen, ze landare honetatik, espezie honetatik animalia desente, gazti desente eta intsektu asko elikatzen dira. Askotan hemen goiko partean dituzten pilano hauek hemen hazia daude eta haizea dela medio
hegaz egiten dute eta beste leku bateetan ugaldu egingo dira eta hazi horiek lurreratuko diren momentuan, ez? Pixkat euriaren ondoren. Askotan, hirietan ere olakoak ateratzen dira, landare hauek, baitu jaia 2 metroko altura duten landarea dire, egiten du naizarekin entzuten zaie pixkat ahoskatzen dutela, ez? Buru baten bestearen kontra egiten dutela. Askotan lehen erabiltzen zen fringilidoak, karnabak, txorruak, txonta, txirrizkilak harrapatzeko lekuak ziren. Orain dakizuten bezala babesturi daude eta ezin dira eta ez dute baimenik ematen txoritxo horiek hartzeko, baina landare hauek jarraitzen dute espezie horiek elikatzen, ez? Askotan gure hirietan, gure edarretan, gure herrietan beti zonalde berdeak horrela bakarrik belarrakin, berdegune horrekin ikusten ditugu, eta jendeak esaten du, behitu ze zaindua dagoen edo behitu ze berdetasuna duen, ez? Azkenean guk hemen gure urtaro idorra udara da, eta normala da garai horretan belarrak horitzea, eta ez du pena merezi dudalako hainbeste ura pixkat hiriko landareak ureztatzea, ez? Askotan ez dakit hori edertasuna den, berdetasun hori edertasuna den, edo pixkat kontutan hartu behar dugu eta pentsatu eta pixkat jasangarritasunean ere pentsatu, ze landare hauek bizi dira naturak ematen dioten urarekin, eta badaude borobil guztia edo ekosistemaren barne, eta hegaztiek badakite orain adibidez haien txoritxoak daudela txituak egan egiten hasten ari direla, helduak etortzen dira eta leku hauetara eramaten dituzte txoritxo horiek landare hauetaz elika daitezen, ez? Agian reflexionatu beharko genuke eta pentsatzea ea ez den bidezkoa gure hirietan olako landare hauek ez direla berdegune moztu horiek baino ederragoak, nik galdera botatzen dut, eta nik uste naturarekin bat egitea badagoela garaia agian 21. mendean pixkat edertasunaren reflexioa eta jasangarritasunaren inguruko pixkat pentsatzea eta guztien artean adostea ea garapen jasangarri horretan bat egiten dugun denen artean. Arangoitiko mendimagaletan, beheko zatian, bi ibai inguratzen dute mendia. Alde batetik Aragoi ibaia eta bestaldetik Irati. Elkartzen dira, pixkat bereziago, eta oso eremu politak ikusteko aukera izango dugu. Hementxe, ibaiaren erdialdean baditugu ibai baso nahiko garatuak, eta behar bada Nafarroan aurki ditzakegun lekurik politenetarikoa. Oso makal handiak eta pixkat ibai nahiko basatiak eta urdinekoak. Animatzen zaituztegu ona etortzen eta Arangoitiko mendiaren inguruetatik disfrutatzen. Eta oneraino gaurko saioa. Espero dugu disfrutatu izana eta hurrengo saio baterate. Mila esker eta agur!
Eta, bueno, bukatzeko kontatuko diguzu bitxikeriren bat? Bueno, hemen herrian berez, kontatu dizuetan gauzetatik apartola, mendia, natura eta ditugun gauzak ezer gutxi gehiago daukagu, agian Leireko monastegiarekin lotutako San Birila historiarena, ez? Monje bat bertatik abiatu zen, mendian ibili zen irakurrean eta egonean, eta bueltan 300 urte pasa zirela, eta holako leyenda bat daukagu, ez ezaguna zen bertan zudenentzako, 300 urte eta gero ez zuten ezagutzen, artxiboa begiratuz jakin zuten bera zela, eta Birila izenekoa zela, San Birila jarri zioten, eta iturritxo badago, monastegitik ibilbide oso politaren bizitan ari nahi duenarentzat, 700 metrokoa edo ibilbide batean. Dena itzalpean eta oso atsegina udan egiteko adibidez. Orduan bitxikeri eta mendiari lotuta nik uste hori erlazio politena izan daitekela. Bale, joango gara gero bizitan seguro. Bai, hor aukera daukazue, eguraldi oso ona daukazue, beti hemen eguzkia eta giro ona, iparraizea askotan, eta horri esker beti eguzkia bizitan daukagu. Bueno, oso ondo, eskerrik asko, Fernando. Bai, zuei, bizitagatik. Bai, egongo gara beste behin berriro. Nahi duzen arte. Bueno, eskerrik asko zuei. Bueno, eza bizitatu ondoren, ezin ginen etxera joan Leireko monasterioa ikusi gabe, hemen atzean daukaguna. Ustez, 1000 urte inguru ditu eraikinak, eta noizkoa denez jakin arren, badaude idatzi batzuk, baieztatzen dutela 9. mendean jada eraikina existitzen zela. Hemen atzean ikusten duzue Esako urtegia, Pirinioen itsasoa bezala izendatzen da, mendilerroaren hasieran kokatzen baita, eta gu jada lana bukatu dugula, eta bero honekin goaz orain bainutxo bat hartzera. Agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.